Arratsaldeon berriz ere ikusentzuleok. Apobrado Karaminalen gara, hain zuzen Arauza itxasadarreko herri dotore honetan, hastear da Euskolabe Ligari dagokion 11. jardunaldia. Gogora dezagun, sailkapena nola dugun, orain arteko 10 estropadak jokatu eta gero, Orio da liderra, nolako liderra gainera, 10 estropada jokatu eta 7 irabazi, 116 puntu dituzte Oriotarrek. Bigarren Zierbena, bi garaipenekin eta 97 puntu bilduta. Hirugarren Donostiarra garaipen bat eta 95, laugarren Hondarribia 96 punturekin. Hauek ohorezko txandan izango ditugu gaur. Bigarren txandan Bermeo, Getaria, San Juan eta Lekitzarra, eta Laizter hasiko den lehenengoan sailkapeneko lau apalenak. Ares 47 punturekin, Ondarroak 42 ditu, Kaikuk 25, playoffeko tokian dira Sestaokoak, eta azken tokian Cabo da Cruzekoak 18 puntu bilduta orain artean. Esan beharrik ez dago, Cabo da Cruzek mirari handi bat, mirari erraldoi bat beharko duela zulotik irtetzeko eta zuzenean ez jaisteko. Eta Kaikuk ere 10. harrapatzeko, Ondarro harrapatzeko hain zuzen, asko beharko luke. Kaboren inguruan, Mikel, 8 estropadaren faltan, 7 puntu errekuperatu behar Kaikuri, eta batetik emaitzak dira, bere ostasunean, baina bestetik ari gara ikusten, gaurkoz, eta hau bizarri gabe esan da, Kaiku Kabo baino gehiago dela. Ondarroa Kaiku baino gehiago den bezalaxe. Erregularrago eta pintzat pai. Sailkapena ikusten duen edonor, aterako du ondorio hori, puntuak aste estropada asko eginda, 10 estropada eginda bildutakoa dira. Ez da egun egoki batean egindako arrantzaren fruitua. Epaileek agindua eman bezain askar sartuko zaizkigu denak barrura, bien bitartean goikaldetik dronearen bidez hartutako irudi horrek erakusten digu nola dagoen estropada eremua, nola dagoen arrantzakaia, eta paraje honetan arrauntzale asko, Euskal Herritik jende mordoa etorri da, urtero bezala. Hemengo tabernari eta jatetxe eta ostatutako nagusiak eta posi denak. Bakarren bat, olagarrota zaderki beteta joango da, hemendik buelta ontatik. Bai, horixe. Bakarren batzuk, izango du. Bai, bat baino gehiago. Bueno, gogoratu lehen kaletik Cabo da Cruz dugula hemen lanerako. Ezagutzen espaldin baduzue hau, pentsazazue Cabo eta Apobra nolabait auzoko herria direla, eta bihar bertan, etxe ondoan arituko direla Caboko gorriak. Boiroko bandera izango da jokoan, eta Cabo da portua, Boiroko herriska txiki bat, ez? Eta Caboko entzat egoera benetan petrala bihurtu da, oso urruti geratu baitira, eta gainera ikusten ari gara kosta egiten zaiela mutilei estropadak txukun xamar bukatzea. Hau da, erregairi gabe gelditzen direla 3. luzean eta 4. luzean zerezanik ez. Entrenatzailea ere beti zerbaiten bila, estropada batetik bestera eta bestetik batera betire aldaketa ikeragarri egiten, gaur ere bai, ikusten da iago da bila, momentuz topatu ez duen zerbaiten bileari dela, nabarmen. Ea ba, estropada eremua garbi, momentuz, onziekin eta ez dugu oso altu izango, baina momentuz pakea badugu, zaleak asko. Donostianik hause botatzen dut faltan. Bai, alegia. Berotasun hori eta harrera horiek eta... Epaileek agindua noiz emango, hortxe dira zain. Arrampa bikaina, ontziratzeko eta... Bai, zabalak eta ederrak. Bai, berrituak. Estropada ikusteko modalitate berri bat ere, bai, hemen. Gerriraino uretan sartuta fresko edo, lehorrean baino freskoago behintzat, estropada ikusteko. Beste modu bat bada hor. Hemen eta kanpoko balitzetan ura ondartza da. Ondartza dago. Bai. Esan dezagun, ontziak prestatzen diren bitartean, Apobrado Karaminalen ospea edo,
sardinak arrantzatu eta gatzetan jartzeko sortutako industriek ekarri zutela. Eta hori 19. mendean izan zen, eta 20. mendearen hasieran ere bai. Eta gazitzeko lan horietan 140 pertsona jarduten ziren, Kataluniatik etorritako 19, 16, 19 lantegi, eta gainera oso lantegi xelebreak bat ikusteko aukera izan dut, eta alde batetik dago nagusiaren etxea, bere familiarekin eta bizitzeko, segidan bulegotxo bat, salmentarako eta tratuak eta egiteko, eta atzean, segidan atzeruntz, lantegia. Bai? Garbi bere izteko, norka gintzen zuen. Bai. Bueno, eta zuen iruditan Arraun Lagunakeko kirolarien eta Donostiatik etorritako saleen ospakizuna arrapalan, oraintxe, ontzian lehorreratzeko asmota maitira, eta hauentzat benetan gustagarria. Gaurko eguna, bihar ere badute aukera, asteburua borobiltzeko, ez aie bakarrik, beste guztiek ere bai, bihar, Rian Xeira bandera izango baita jokoan, Rian Xeira banderaren 6. edizioa. Hori, Cabo da Cruzek eta Boiroko udalak antolatutakoa izango da, bihar goizean. Bitartean hemen, epaileak, ligako arduradun teknikoa ere bai, Beni Silva jauna, bere garaian arraunlari handia izan dakoa, Sandra Piñeiro ere bai, epaile lanetan, hau ere goi mailako arraunlaria. Ea ba. Horretxe bandera. Badoaz, semaforoa berde jarri eta badoaz. Bueno, Mikel. Ea ba. Lehenbiziko kalti du eta Kabok behar pizten hasi behar badu, gaur beharko du. Ez dauka itxaroterik, beste jardunaldi bat, ez da gutxia horik ere. Kaboren berpiste prozesori ez dakigu nolakoa izango de, baina Kaboren irtenbidea bakarra da. Kaikuri puntuak errekuperatzea. 7 puntu errekuperatu behar dizkio, ez da erresa, baina hori da, haien bide bakarra mailari eusteko. Lehenbiziko referentziak, Kaiku eta Kaboren kontrakoak. Bai. Jende asko baita ere, iparraldetik etorri da, Aresetik. Noski, kuadrilla oso lan ona egiten ari da, eta zaleak ere urdinekin pozik. Kaboren eskifaiek guztien ari gara. Hori da. Errota martxan, nola baitere... Minariaren bila. Bai, tosta errepikatzen dute 3 arraunlari bakarrik. Gaur Martinez eta Arko sartu, baina iago da bila, bueno, balen epatugu, topatzen ez duen zerbaiten bila. Bai, Martin Leboran, patroi lanetan. Eta gero, Kabo ikusi izan dugu. Lehenbiziko estropadari txukunun antzekoak egiten, baina gero, azkeneko estropadotan, zeharo amiltzen. Bigarren kaletik ondarrutarrak. Aldaketarik ez, Iñakik azkeneko estropadarekin alderatuta, estriborrean, Iriondo eta Ander Iriondo eta Alberto Landak tosta trukatu dute. Aurreko estropadetan Landa ababorretik ere jardun da, Castroko semea. Bueno, etxeko lanak ondo eginda daude ondarrutarrak, eta alde horretatik errazti lasai jarduteko moduan da. Baina noski, beti posturen bat gora horren bila, ezinezkoa ez da, zelkapenean gora egitea. Baina bekoak oso urruti daude. Atzo zantzidan, bi estropadatik bat egiten diagu ona. Bueno, beste batzuk lautik bat, eta hori nahiko izaten da, mailari heltzeko. Jakina, asteguru ero estropada hon bat eginda, behitu orantxe Kabo. 4 segunduko galerarekin. Hankaiku Mikel aldaketa gaur Jimenok patroi, azkeneko estropadetan bezala. Pello Oliban sartu da baborrean eta estriborrean barka, Hanketik Diego Muro, Hugo Fernandez eta Jon Intxaurtietan. Bai, kanpoan dago, Markel Elortza, bai, estriborreko gizona. Desentetan ari da, Elortza aste bukarero estropada bakarra egiten. Kabolarri, orain ere, arki gorria piztuta. Bueno, Areseko kuadrilla, zuen iruditan, pantailaren goikalde horretan. Bi aldaketa, baborrean Hanketi sartu da gaur, Juan Carlos Martínez, estriborrean Jesus Saavedra sartu da gerrian, eta horretarako Pedro Carro, Cosmetaro eta Lucas Otero, 3 mugitu ditu tosta bat atzeranz. Ondarro horretik.
Gogoratu 6 luze eta 5 ziaboga Ongi unez Larrañaga, gizonezko entzat. 926 metro luze bakoitze. Ondarroaren zat 3-0-6. Aresi 3-0-9, Kaikuri 3-10, Kabori 3-12. Ondarrutarren errenta orain 2 segundu, maniobra bukatu eta gero, Kaiku eta Aresi, Kabo 6 segundura. Zer esan du? 3 aurretik, Ondarroaren aurretik. 3 atzetik dira. Bueno, izu. Hori ez diote sinistuko, Ez. Raskado. Ondarro ongi. Ziabogarik azkarrena, Antiguako amaren eruditu zait, GPS-ak hori berretsi du, eta begira, 4. minuturako, ultzi bat, Kaikuri eta Aresi. Hor bakarren batek badara, ama alderantzizko zera. Begira mengoitik ederki ikusten da, hor ze ondo gutxi dagoen. Uraren kolorean eta Kaikuk ere oso ziaboga ona, Itxas gora 5 eta 8 minututan, itxas bera 11 eta 22 minututan, koefizientea handia, berandu heldu zareten ontza, 81koa da, beraz... Hirugarren txanda, bete-bete marea erdian, izango da, mamia. Bueno, Ondarrutarrak ondo, 3 segundoko errenta, traineru oso bat Kaikuri eta Aresi, eta erori da, eta nola gainera, gaurko honetan bigarren luzerako jadanik Kabo. Pentsa, Ondarroarekin, eta orain eroritako zoitzari eurra ateratzea, ez gara horretan hasiko, baina jartzen ez Kaboko arraularien larruan, 5 minuturako, 9 segundo, aldu buruarekin, Kaikurekin, 6 segundo. Presaka, ezin da. Arraunketak alduta, peina arraunketak altzen denean izaten da, atzera aurrera ibili triste bat, eta horrela xe da, nekatzen ere lanak, eta neketik baino nazkatzetik izaten du gehiago. Arezkal eskampo Kaikure bai. Dagoeneko barruan dira, Minutu baino gutxiago eta baliza hartzen. Bueno, 3 hauen arteko burruka irekia dago, 4 segundo bai, Ondarroa aurretik ontzi bateko errenta, baina atzean erabat erorita 10 segundoko galera badu jadanik Cabo da Cruz lehen kaletik ari den kuadrilla. Orda, Xanez Jimeno. Ze progresio ondakarren Ondarroak eta Kaikuk orain ziabogaren arriskoa izaten da, fizikoki indar xauketa gehiago, baina progresio arranketa mozten duela. Orain txamarreko Aresek. Kaikurentzat hor puntu oso baliotsua dago, Aresekin duen lehia horretan. Xapo, Ondarroak oso ona, ziaboga. 6 eta 32, Antiguako amarentzat. Aitzikiarik gabekoa. Kaiku hortzak erakusten, Aresi, 6 eta 35 bientzat. Eta horrein Cabo da Cruz, 6 eta 42 Kaboko entzat. Hau oso garrantzitsua da nire ustez Kaikurentzat. Alegia, demagun eta demagunka, playofferako eta motibatzeko eta bat estropadetan horregotea. Alegia, Ondarroaren atzetik izango da, edo Aresen atzetik, edo aurretik. Baina lehiatzen. Horrek ez estropadarako bakarrik. Azte barrurako ere, helduleku bada, kasu honetan mutil horien motivazioari begira. Zer esanik ez, entrenatzaileari. Irurek ondo. Larrañagak oso ongi heldu dio, Ogoikoa. Enuen aspaldi entzun, patroi bat ogoikoa eskatzen. 10koak eta bai. Bueno, informazio bero-beroa, Kamargo aldean, jokoan da kai bat ligako estropada. Oraindik ofizialtzat eman gabe dago, baina webean datuak jarraitzen ari naiz, eta Santurtzik garaipena 20 eta 19.
26koa Arkoterentzat bigarren. Beraz honek esan nahi du bi hauek sendo ditugula playoffari begira. Eta, bueno, hor ere, oraindik badira estropada batzuk jokatzeko, baina pausuak banaka eta sendotasunez ematen ari dira bi arraun elkarte hauek. Galizian gauzak lehen postuari begira oso garbi daude, txapelak 76 puntu, bigarren posturako Tiran eta Meiraren artean egundoko lehia dago, 78 Tiranek, Meirak 76, hori zabali dago. 300 metro, balizaren bila, Kaikuk Branka aurretik sartuta, bigarren posturako Arezen aurretik, eta Kabo oso urrutia 15 segundura. Ondarretarak, ederki bugatu. Du eta Bedielaun eta bigarren tostan. Veterano Iban López, azkaratean Doni López, eta eki gozategi. Eta hiru eta kapitaina. Bai. Gazteak eta veteranoak ondo nastuta, ustartuta, dotore. Haizia bere hortan, 2 kilometro orduko gora ez du egin. Utsaren urrengoa. 5 urteko aur batek putz egin eta irabazik olioke gaurko honetan. Kandeli gere itzalduko ez dukena, Mikel? Hor dira Ondarrutarra. Inaz Larrañagak zahartu du Arauna. Este bat, orain txe. 9 eta 57. Bueno, hirugarren luzea, estropada erdia egina dute. Kaikuk 10-0-4, Aresek 10-0-6. Mikel, datu bat emango dizut. Oso esanguratsu egiten zen. Ondarroaren denbora. Bigarren luzean eta hirugarrenean. Lehenbizikoan ez, irteran eta normalean azkarragoa izaten delako. Bigarren luzean etortzen 3 minutu eta 26 segundo. Hirugarrenean joaten segundo bat gehiago. 3 minutu eta 27. Horrek esan nahi du, baldintzak, korronteak eta gauzak, momentuz ez dagoela mugimendu handirik. Hala da. Bueno, Kaikuk orain 2 segundo, Aresi. Kabo erabat erori da. Nolako gorputzaldiarekin joango dira mutiloiek etxera gaur, bihar herriko bandera jokoan dutela kontuan hartuz. Hautsita, txikituta. Nork altxaburua kirolariari horrela dagoenean. Eta zer esan entrenatzaileak. Eta iruditzen zait, entrenatzaile batentzat ez dagoela ezer kezkagarriagorik, berak prestatzen dituen kirolariei, zer esan ez jakitea baina. Gaur behintzat, eta horrelako egoera asko ezagutu ditu, gaur izango da, bueno, kasutan mutilak, guazen etxera, atxeden hartu, ongi jan, eta bihar etzen godu. Eta bihar. Alaxe da. Penagarria da, Kabo da Cruzen ibilbidea dotore izan baita, baina gauzak okertu eta urte mordozka, zeran? 10 arraunlari falta ditu joan zen urtetik. Ababorren, Folgada, Anxo Martínez, Abuin, Javier García, Moubeta. Istriborren, Benino Lojo, Alfaya, Damián González, José Ríos, patroietako bat ere bai, Alfonso Díaz. Aurten 10 ekarri bai, baina nola ustartu hori. Betik datozen gazte hoiei ere nola babestu. Gazteak behar du, esperientzia du jendea inguruan, liga berri bat, joan etorriak, bidaiak, horrelako emaitza penagarria lortuta Euskal Herritik edo Kantabriatik bueltan etortzea zer da hauentzat? Sufrimendu izugarri bat. Joan direnak ere, arraunlari bezala, bakoitza zuen maila zaratago, talde barruko kohesiorako, esperientzia handiko jendea baitzen. Horrelako egoerei aurre egiteko. Gero beste kasua da, Dani Abuinena, hau gazteagoa da, baina ja esperientzia handiko mutila indartsua, bateletan jardunda, denboraldi honetan bertan, baina gero, ez zegoela posik, ez zuela etorkizun garbi ikusten da, martxa. Tankera hartuko zion, zertzetorren eta
Ez Kaiku bere batean, Ondarroari eusten. Estropada ona egiten ari da Kaiku. Orain Ondarroaren abiaduran. Arezen aurretik dator. Tarte txikiarekin, baina aurretik. Ondarro oso txukun arrean. Bai. Laugarren Ziaboga, orantxe, gogoratu beste biluz egin behar dituztela. Xanet. Azkar prestatu da aurrekalaria. Atzean nola giratzen duen, hori begiratu, atzean nola giratzen duen. 13 eta 30. Kaikuri 13 eta 33, Aresi 13 eta 37. Denetan balditzatik hurbilen, txanda honetan Jimeno sartzen da, nabarmen. Baina ontzia etzaio geratzen, ezkaitarra ez da geratzen. Orain Kabo. 13 eta 53. Kaikurentzat itxura ona hartu du gaurko honetan, estropadak batipat Ares utzi dutelako atzetik. Bai, eta diferentzia handia Kaborekiko, gero zer nahi gertatzen delarik ere, bigarren txandan. Bueno, Ondarroa estropada egiten ari da. Maniobra berez ikusita. Ikuspegi derra, Ibon. Motorea. Bai. Harintzen pentsatzen, ez dut gogoan aspaldi, ibaitik atera eta itxasoa ere ez da hau, baina horrelako baldintzetan estropada da. Eizerik ez, eman nekatu bestelanik ez. Pronostikoa begiratuta, pronostikoa apalena, markatzen zituen gaur 12 kilometro orduko eta 16-18ko ufadak. Hemen barruan alako ere ez da ben. Arrastorik ere ez. Eta arratsaldea aurrera doa neurrian, ufada indartxo hauak ere bai, iragarrita. Ia 30 kilometroko tarteka baten bat ere bai. Momentuz, ez dago arrastorik. Orain, hemen Galizian gero beste berezitasuna izaten da. Hemen ilundu ere Euskal Herria, baina ia ordu bete beranduago. Hemen, gaueko 10etan, zenbatetan ikusi dugun, haizea putzu eta putzu. Bai. Han normalean bera egiten duen bezala, hemen Atlantiko bete-betea sartzen da ona. Eta hemengo beste gai harrigarria Belañoa da. Belañoa. Erin egun, edo ez dakit noizen. Bai, izugarria. 100 metrora ikuste etzela. Izugarria. Bai. Marinelentzat, denik eta behar bada, bueno, marinelak eta aurkari edo eragozpen asko esaten ditu, bere lanaldian, baina txarra bintzat bat, itxasoratera eta ezerrez ikustea. Hori, ez da txantxetako gauza. Horra, 2 kilometro du. Teknikoki, aizerik ez. Hori da. Bueno, 5 segundo. Kaikuk orain egundoko tartea sartu dio Aresi. Zerezanik ez, Kabo da Kruzi. Txandakideekin minutu erdi bat galdu duzunean, eta kontuan hartuz beste bi txanda falta direla txelkapeneko 8 honenekin, hilda ez dakit, baina zauri larriekin zaudela, onartu behar duzu. Hori batetik txandakideekin referentziak eta besteak nabarmenak, Kabo da Kruzek urte bikainak izan ditu, denborak, duela dozen ardi bat urte edo arteonak alderatu, minutu erdi gutxiago da bil. Talde horrela, minutu erdi 40 segundo gutxiago da bil. Aurretik ongi, 17 minutu azpitik. Boro Bileak 17-0-0. Dani Gartzia, errokalari. Kaikuri 17-0-4. Bueno, azkenean 16-49, jarri du pantailetan baina, beste aldeak hartzen digu, 17-0-0, Aresi 17-11. Entzun, zer esan dion beste kalera dijoala patroiak. Orantxe Kabo, minutu erdiko atzerapenarekin, 17-22. Kabo da Kurzen denbora. Zer entzun dugu, patroia entrenatzaileari esaten, berak erabaki duela, beste kalera banoa. Esan guratxua, Raskadok hori erabaki izan. Laugarren kaletik, hirugarrenera hanka egin nahi izatea. Kabok biziklo egin ditu.
2009an utzi egin zuen kategoria, ikusita ez zirela ondo ibiliko eta otsail aldean edo erabaki zuten ez jarraitzea. Garai hartako bere postuak izan ziren 2003an 6garren, hurrengo urtean 6garren, 7garren, 5garren, 10garren, eta gero 9garren, eta 9garren amaitu zuten urtean, erabaki zuten ustea. Gero berriro hasi zuten, beste ziklo bat, 4garren, 6garren, hori 2014an urtetik aurrera. 4garren esan duzu, bera. 4garren argi, 6garren, 8garren. Eta maila argi-garria zegoen 2014an eta barre. 10, 6, 8, 7, 8, 8, 6, eta joan zen urtean 9garren. Aurten 12garren. Oroar, erdiko txandako talde bat izan da, ligako klasiko bat. Bai. Bi bandera irabazi dituena. Bai, Hondarribilean. Anares, begira. Bigarren kalera, Raskado. Baina Kaikuke... Bai, jakin goztu ba. Kaiku estropada ederra egiten ari da. Orain etza eskita zerretuko eta kontatuko dizuet ba, Kaikutarrak ez dira zerretuko gaurko emaitza honekin. Atzo, entrenamentoa ikustera, muturra sartu eta entzuten urrutira, marru bizian Kaikuko arraunlari bat. Ez dugu izena zango. Ontzierdiko bat. Bero eginda zutan. Zergatik eta irutzen zitzaidan, baten zerbait esan zuela, estropada ere mua, ez zitzaiola gustatzen da, bestia ja lertu intzat. Isilarazi gintzen. Isilarazi eta horru bizian, kai erdiak entzun zuen. Guazen dena ematera, badagara, ja, hau zer da, isildu. Bueno, izugarrizkoak epelak esan, entrenatzailearen zan, pakea eskatu zuen entrenatzaileak, saioa egin zuten, eta hau baldin bada, atzoko horren ondoren, taldeak emandako erantzuna, txapelak enduko dugu. Ez dut egunero izango, baina tarteka, barruan ez zornetzeko eta pasmoa ez sortzeko, atera behar bada, atera. Atera. Eta begira gaur ze estropadari diren egiten. Hemen da Ondarroa, Antiguako ama! Bai Ondarroa, 20-21. 20-21, lehenbiziko txanda, bigarren Kaiku! 7 segundo gehiago, 20-28 Kaikurentzat. Ares orain hirugarren. Aresentzat 20-25 behin-behineko denbora. Eta 4. postuan Cabo da Cruz. Lehen kalea utzi eta estropada eremuaren erdikaldera. Bertakoen txaloak Caboko gorrientzat. Bai Cabo, 20-18ko atzerapenarekin Cabo da Cruzentzat. 20-49 Jaun Andreok. Erreferentzia beraz, Ondarrutarre jarri dute. 20-21. Gogoratu, Barbantza Arousa banderaren 3. edizioa dugula jokoan. Iragarkien ostean, lehen kaletik San Juan, 2. Bermeo, 3. Lekitxarra, 4. Getari. Conseguir ascender, conseguir mantener. Agur bero bat ikusentzuleok, hemen txegara Apobrado Karaminalen Galizian eta lehen txanda jokatuta Ondarrutarrek markatu dute denborarik onena 20-24 eta haien inguruan dugu Eritz Hernandez, aurrera. Bai, alaxe da, gurekin dugu Arkaiztai edo Ondarrutarren arraunlaria gaurkoan lehorrean, baina pentsatzen dute pozik izango zarela, egin duzuen lehen estropada honekin Galizian. Bai, gure helburu azkanin hasiera batetik tandi irabaztea etorti izan, eta resultatu ikusitxe beti guztua. Ia bixar gure beltzeko aukeriak hauen, aurten ondioan lortu ez duen hori azte buru gure bila. Bai, azkenian horren bila zabiltzate, Ondarruk egun baten estropada hona egin du, bigarrenean horren beste erregulartasun hori bilatu, azkenean hori iaz lortu zenuten, eta horrek eman zuen gero emaitze honak amaieran. Bai, azkanin helburu beti izan orkoxe pomadan ibiltzi, baki hau Kaikuk eta Kabope natxe generalin azpitzik ibili gerri emoteskule, eta azte burura ikusten da.
Eta astebururo lortu izan dugu estropara bat, guztua, erdi guztua maitzi, baina beti eguan hoxe arantzatxu, eskendule biharrena buru biltzen. Eta asteburu guztua askotan, baina hoxe, erdi gazigoz. Gazigozo, zaleen aldetik ez behintzat, gaur hemen estropada eremu berri bat, ondarrutarrak mordo bat behintzat hemen kai inguruan, beraien babesa beti ondoan. Bai, Euskal Herrixen eta bai Galizire etorten da behi gerten da jentin animu eta asko eskertzen da hori. Kai zorionak. Ni esker. Eskerrik asko. Bueno, ondarrutarra posi ditugu, Ibon. Bai, eta badituzte arrazoiak horretarako. Argudio ederra dituzte. Bai, sendo askoak. Bueno, dida batean K-ligako datu guztiak bildu ditugu, esan dugu lehen aurreratu dugu, Santurtzi izan dela nagusi Kamargoko uretan, 29, bigarren denbora Arkotek, beraz bi hauek sendo ditugu zelkapenean, 3. Zumaia izan da gaur, 4. Lapurdi, 5. Deustu, 6. San Pedro, Erne Castro, 7. izan da, eta Hondarribia azkena eta horren ondorio zelkapen nagusian, goitik, errenta handia, Santurtzik 127 puntu, Arkotek 118, 3. Zarautz 103rekin, gauzak asko aldatzen espadira, Santurtzi eta Arkote playoffean izango dira. Eta behekaldean, momentu honetan 10. da Hondarribia 42 punturekin, Kastreina 41 eta Kamargo 29. Eta beraz, 3 puntutan daude, 3 arraun elkarte. Bat zuzenean joango da bera, K2 ligara, eta beste biak playoffean. Aurretik 9. Deustu da, baina urruti dira Bilbotarrak 61 punturekin. Beraz, bekaldeko burruka hori ikaragarria izango. Hori da, goitik gauzak argitzen, orain egin behar dut, Mikel. Komentario bat, gaur estropada Kamargon eta Marea bizitan. Pentsatze utxarekin otzikara esartu zaizkit. Bai, jakin gabe. Berizi behar banuke estropada 3 apartatu, hola, sekula estropada potatzeri nahiko etzen nukenik. Estropada eremuari buruz ari naiz. Bai. Teknikoki, ez inguruari buruz, bat nabarmen Kamargo. Estropada eremu xelebre, aeroportuaren atzekalde hortan dagoen hori. Bai, eta ura jetxitakoan antzerri ikusten diren. Estropada botatzen dira beti, marea betearekin, baina, Bueno, bigarren txanda, lehen kaletik San Juan izango dugu. Bigarrenetik Bermeo, 3. Lekitxarra, 4. kaletik Getaria. Hemen eskifaiak, Getariarena. Getarian, Mikel, aldaketa dezente gaurre. Baborrean Igor Gomezanketik, Martin Rekondo espaldara, Jokin Eizpuru aurrekalari, Gorostiega bostera, Anje Etxaniz berriro ere estriborranketik, Jon Larrañaga Gomezekin batera, ranketik, Jon Larrañaga errota martxan. Lekitxarran, 3 aldaketa, oiko bi estriborrean, Rubio eta Juanes sartu dira, Amorro hortu sartu da, Babor 5. Murphy, 3. eta Otero, eramandu. Pueuko mutila, Galiziarra, haiekin ari dena espaldara. Gerri aldetik ari da, baina aurrera eramandu. San Juanen hori bezala aldaketa asko, estriborrean sartu direnak Beraz, Arruabarren eta Amos, eta Muñoz hartzan Luzita Etxabe, Tostaz mugitolegia, estribor, berria gaur, Joseba Fernandezek. Eta Baborrean, beste bi aldaketa, tartean Joseba Fernandez hartu da, eta aurrekalaria ere, bai. Eta Urdaibain berriz, Baborrean Perez Anketik, gaur, Portugues Bañaz Bidal, Cisnero eta Goiko, eta estriborrean, Calleja Hosteleria Anketik, Riz Iglesias, Karuezo ekarri du, 3. Jon Salzamendik. Hori zuen, elantxoben aritzen zenean, hori zen bere tosta, bai? Bueno, gehienetan. Aurten Jon Salzamendik prankaldera gobili du, Saianz 4. eta Gentza Zubiri 5. azken urte luzetan, ibili den lanlekuan, eta Manu Bernardez berriz. Bandera txuria, orain di semaforoak einukari, gorria berdea! Hasi da bigarren txanda! 6 luze eta 5 ziaboga! Jaun Andreok hemen eman beharrekoak. Txampa Bermeo eta San Juan branka aurretik sartzeko asmotan. Ez du itxurarik, baina hauentzat Ibon, diskuido santu batean, haize pixka bat altxatzen bada, horrezko txandari begira, hemen aukera txoren bat egon daiteke. Arratsaldeko 8 gaurek emanaldiari agur esan arte, Mikel, hemen edo zer gerta daiteke. Marea bizitan gaude, eta bar.
Ondarroaren denbora ipatu nahi nuke. 20 minutu eta 20 segundo. Lehenbiziko txandako ontzi batek 5 ziabogetara, gaur-gaurkoz, espaldiko onena. Horrek esaten digu, bi gauza behintzat bai. Ondarroak estropada oso egin duela, eta bestetik, baldintzak, apartekoak. Bueno, Bermeok segundutxo bat, San Juani. Hori, bi segundo ere bai, Horentxe minuturako. Beno, Bermeo aurten, Mikel, abiadura azkarra askotan ari erakusten. Estropadetan minutu asko ere bai. Nola baite, borobiltzeko, hor, 20 minutuko hasi eta bukako estropada bat behar duke. Gaur 8 Hondarribian egin zuenaren pareko, nahi baldin bada. Errematea falta ditzaio, nahi bada, baina irtera ona. Bi segundo, Bermeo Getariari. Bigarren minuturako, San Juani ontzi bat, Lekitzarrari 5. Une honetan airean. Eta konparaketan Ondarroari 3. Ikusten da, arraunketan ikusten da. Galiziarra entzat, Alberto Vidal entzat, mesua. Hori da. Hor Galiziarra bestea, Risi, izango dugu. Bai. Hori da. Eta Diego Pérez. Diego Pérez. Bernardez ere bai. Espaldatik, bai, lau bintzat. Eta Saians. Bai. Mordozka, azkenerako. Bai. Egira, Ogeita masa ezpipala pasatxoan, luze. Eta geonarekin ongi bukatuz, bai. Ontzi bat. 1 metro falta dira eta traineru osoa Getariari. Abantaila handiak. Zer esan duen, Bai. Aunaz berriz. Palada bakoitzen, nola astintzen duen bere gorputza, Herriko festetan, Getariarrak. Bai. Zorionak emendik Getariarrak. Hori da. Salvatoret. Ara, begira, zabaletik. Bai, baina bizi abiadura hundiarekin. San Juan bigarren, edo Getaria. 3-0-3, Bermeotarrentzat. Getaria ateratzen aurretik. Pantailetan, datu guzti horiek jartzen dizkiguten. Jotzeko dago gaur, Lertu arte jotzeko dago. Beti. Ondarroak 3-0-6koa markatu du. 3-0-3 orain, hori behintzat aurreratu aldugu. Pantailetan, ez dakigu, beroaren eraginez edo bateman nagituta dabilelako, baina ez zaizkigu azaldu. Orantxe, 3-0-3, San Juanek 3-0-4, gero Ondarroa legoke 3-0-6, Getariak 3-0-7, Lekitzarrak 3 eta 11, Lekitzarraren denbora hobetu dute aurreko txandatik, Aresek eta Kaikuk. 38 pala. Begira, estriborreko bizkar horiek, arraun horiek. Zenien zabaletik etorri den, Larrenaga. Bai. Propio. Baina nola ezten geratu. Bai. 4 segundo orain, maniobra ostean, Bermeo Getariari 4, gero Ondarroa legoke, 5 lehen txandako irabazlea, eta San Juan 7. Eta gaur, segundu bakoitza, eman irabazi behar da, Hemen badakigu baldintzak zein diren. Bueno, gure ikusten artean inork ez badaki, itxasadarraren barruko alderdian gabiltza, hemen ondoko itxasorik ez da sartzen gaur behintzat. Ez da bat ere gainera. Beste bat, Getariari. Bermeotarrak ematen du badespadan txikitzera atera direla. Txikitzera. 3 kilometro orduko haizeak dira. Bai. Gero 7-8 igotzen bada, horrek agian aukeratxoren bat zabalik utziko du. Geu horrela gabiltzanerako, burutazio hauekin pentsa entrenatzaileak, hori da. Aste osoan, Miguel, nola aztertu dituzten, eremuak, parteak, mareak eta abar. Bai, beraien aukerak. Hogeita 18 pala da. Horrelako egunetan eta askotan batioak aipatzen ditugu.
Nire zait iruditzen horrelako egunetan itxasoa baino patio gehiago berdiranik olatuari jotzeko eta baliaran geratzeko edo zanbulu kasten denen arrankatzeko orduan ere behar baitira. Hemen zer gertatzen da? Pala denak direla palekoak. Hemen nolabait arraunlariak jartzen du bere kontagailua batio kopuru batean eta segi bere horretan ergometroan balego bezala iso. Zazpi getariari, San Juani, 9. Ondarroari, lehentxandako irabazleari, 8. Lehenbiziko erenean, Oso azkar. Gaur 8ko Bou Bizkaia gogorarazten dut. Bai. Aurpegirik onena. Eta berriz ere maniobra azkarra. Horen ateratzen, horen baborrek eman berri. 8 eta 23. San Juan... Barka, 6 eta 23, Bermeotarrentzat. 6 eta 30 getariak, Ondarroak 6 eta 32, San Juanek 6 eta 34, Kaikulegoke gero 6 eta 35-ekin, Aresek 6 eta 35, Lekitxarrak 6 eta 39, Kabok 6 eta 42. Lekitxarra apal gaurko honetan. Hau beste albiste hon bat Kaikurentzat. Bai. Ez dut esango, harrituta nagoenik, begira. Oso modu progresiboan tartea zabaltzen, Bermeo, eta 7 minutu eta 20 segundurakoaz, bere batean, bere ritmo batean. Eusteko gai izango ote dira, erregai depositoa nola dagoen? Hori ikusiko dugu orain. Baina, iruditzen zait, 7 minututarreko Bermeo hau, honen entxandan, oso goian ibiltzekoa dela. Orain daraman abiadura honetan. Gero badakigu, nola baiteren nahikoa da, arraunlari bat, erortzen, astea, horrek dakarren domino efektua zen izaten. Lekitxarra adibidez, apal xamarra da eta buelta eman ezinik ari da, ez? Nabarmen, topikotik garatago, olatu artean, baga artean, hobeto da binen taldea da. Askoz ez ero, beto. Gaur, Mikel. San Juan, Ondarroaren denboratan hortxe, orain segundu bat bizkorrago. Txandako, 3. da. San Juan darren erreka. Eta teorikoki behintzat, teorikoki ez, aizearen datu hortxe dago, ez dago aizerik, aldaketarik ez, ura bere hasi da, eta teorikoki behintzat, orain baldintzak ez dira, korrontean mugitzen hasi behitu. Horrezko txandaren garaian, indar gehiago izango du. Korronte horrek. Ia 7 segundo, bigarren ziabogan, Bermeo getariari, orain 8. Orain progresio hori, esan behar banu, orain etenda behar bada. Pixka bat jetxi egin da. Palada bat ere jetxi du, Bermeok. Gorputza, eskatzen du, atzera, bota. Hemen gorputzaren inertzia aprobetxatzez bada jai dago hemen. Gerrilana, hankalana, sorbaldalana, bizkarlana. Horrentxe. Bermeok 9 eta zenbat, horan ikusiko dugu, Ondarroak 9 eta 49. 9 eta 42, Bermeotarrentzat. Bueno, lan erditan. 20 minututik jeiseko moduko ritmoa darama. 5 ziabogetara, argi, Bermeok 9 eta 42, 3. ziabogan, getariak 9 eta 53, San Juanek 9 eta 55, hor koska, zuloa lortu dute, Ondarroaren aurretik. Ondarroak 9 eta 59, Lekitxarrak 10-0, Kaikuren denbora. Maten du piztu direla pixka bat.
10 segundu lehenengo aldiz. Bermeok Getariari. San Juani 14. Ustera ere, nola sartzen den, Inigo Larrinaga, nahi bada zabalagotik, baina ez da geratzen. Eta Untzaga hor brankan erabat asentatuta ezken estropadetan. 10 segundo, zenbat zituen, Lanerditan 10. Bandera irabazten ari direnak, aurtengo Getaria honi, 20-25 segundo, minutu erdi hortxe. Referentziak oso onak dira. Bermeotarrentzat. Eta bai, Getariarentzat ere, San Juan pixkanaka, atzean uzten ari baita. Hemen. Ekeitio ari da pixkat errekuperatzen, Kaikuren denbora hartu du, arez hobetu du. Horda Larrinaga. Joan zen urtean hori joan, aurten Bermeon. Bere ibilbide luze horren amaieran, ze jauzia. Arrauna, sartu ez sartu. Arrauna, zema eta gutxiago sartu hobeto. Kaleari utziz, San Juan, Urdai bai, Getaria bera ere bai, Lekitarra ere bai. Orain lehenengo aldiz, gure parean, helmugako balitzetako bandera horiek pitin bat mugitzen hasi dira. Dana esateko, lehen kalekoa eta bigarren kalekoa gehiago, 3. eta 4. kalekoa baino. Txo da bil, eta mazazpi palatardian. Bai, ikusten da, Urazalean ere beste kolore bat hartu du. Bai, hor badira, Hondarribi eta San Juango sale batzuk eta hoien banderak harinagoak izango dira, baina moitu ere gehiago ari dira mugitzen, Hor ez da 4 kilometro horreko aizen. Ez, zerbait gehiago, bai. Baina, nabarmena Urazala. Bai. Beste 2 maniobra falta dituzte horrein. horrein. Nik ez dut ezer baztertzen, Ez. Errenta onarekin ari dira. Bermeotarra. Ondarroak 13 eta 30 zituen. Abisua Untzagari. Babor jarraitu. Bai, balantzatxoa. Kalka orain pixka. Neroni egin dit minara. Bai. 13 eta 11. Getarian jokin eizpuru gara horrekalari. Getariak 13 eta 22, 11 segundo. Orain San Juan. 13 eta 29, gero Ondarroa legoke 13 eta 30ekin. Eta Lekitarrak Kaikuren atzetik 13 eta 36. Ares baino segundu bat bizkorrago. Eta segi burrukan, azken bi luzeak. Txanda honetako 4 arraun elkartentzat. Bakarkako lanean orain, gogor Bermeotarra. Mentalki indartxu. Begira, Bermeo, San Juani, 18, Getaria ere estropadari da, Bai. Opere batean, alegia. Bai. San Juanek, Bermeo Getariari ateratzen dion segundu bakoitza, ongi borrokatua da, Bai. Bai, eta gaur ez da poparian olatu eder bat aprobetxatu eta hanka egin dutela. Ez dago olaturik egu. Ontzia martxan jarri, eta segi bere horretan. Getaria bera ere 18 paladan, ja. Begira, orain txartu dio lehenbiziko aldiz, 36 pala. Dato bat bada orain, luze honetan diferentzia ez da aldatu. Azkenengo ziabogan 11 segundu Bermeo Getariari eta orain ere bai. San Juan, 17 zen, orain 19. Eta Lekitarra 25 eta orain ere bai, 25. Lekitarrak lehenbiziko Juan etorrian galdu du, gehien. Orduan 15 segundu galdu ditu. Bai.
Ia 3 metro falta ditu oraindik. Zelan, Mikel, hor txejarri, eman eta eman eta eman. 12 segundo orain Getariari. Untziak gor egin da. Bai. Risirekin, nola esan duen, San Juan ere guztiak erritmo bizian txean, 38 hauek ere, 38 pala eskaz. Tartean Joseba Fernandez era. 3. tostan. Bai. Gorputzak abisuak ematen dizkiola. Gaur herrian ikusi dut eta bai. Bueno, arek ere menderdia betea du. Pasata, bai, propinakin, bat gehiore bai. Bai, posi izan, familiarekin eta hemengo bere aitaldeko familia gurtzera eta posik. Ourantxe. Irauntzak zenbaten du Dion San Juan libratzeko. 16 eta 18. Bai, pantalla batian 34 jartzen du. San Juanek, Ourantxe. Hogeitik etxiko da. 12 segundo, Bermeo Getariari. Gero San Juan eta Lekitxarra, 26ra. Lekitxarra, San Juan 20ra. Makurtu eginda Larrinaga. Aize pixka sumatuko zuen. Anemometroak markatzen diguna, 4-5 kilometro orduko. Egia da, orain dela 5 minutu, Geixiago zango nuken. zerbait gehiago bazala. Horlako ekarri alde Larririk bintzat ez du. Ez. Utsaren urrena. Bermeo erlojupeko lanean, zorrotz. Bai Getaria ere. Begira, San Juan 21. Bai, Getaria estropada hundiari da egiten. Eta, esan beharko genuke, Getariako arraun elkarteko mutilen perfila ez dela behar bada aproposena hemen bare hauetan eta jarruteko, baina dotoreari dira. Mira, ia rapaleatu egin gabe, Gaur, banderaren entzun dut hor. Ara, berriro. Bai. Estropadara bintzat, ederra ari dira egiten. Oso. Hor ikusten diran uinantzeko horiek, korrontearen eragina da hori. Eta hor, Boskarren kalean begira. Kolorea, ze kolore diferentzia urazalak, ondo gutxi dagoen seinale. Eskatu. Orain ustuko ditu, baina... Getaria ere haiekin dator, 12 segundo maniobran eta 12 segundo orain. Laugarrenean, Mikel, begira, lau segundo, bat bi, hirugarren ziagoan 10 segundo. Laugarrenean, 11 segundo. Bosgarrenean, 12. Eusten ari dira, haien abiaduran dator. Bigarren estropada erdian, Bai. ia abiadura berean, diontzia. Bai, horixe falta dago. Eta zeari da, ababorra bilatzen? Pitin bat, bai. Pitin bat bai, ez da? Hala, ematen du. Hirugarren kalera edo, ez? Ogoiti bera bai. Ez dut uste. Horentxe, 10 segundo. Leikena, Hortxe, ibiliko dira, Ni bai ez uste du. Bai. Bai, 19 eta 49. 19 eta 49 Bermeo. Anda Getaria, bai Getaria. 20 eta 11 Getariarrentzat. Hemen dator San Juan. Bai San Juan. 20 eta 20. Eunenekoak
Ondarruren aurretik eta oraintxe amaitu dute Lekitxarrek 20 eta 28. Kaikuren denboratan aurretik. Bai, euninekoak bi hauen artean. Bermeoren erreferentzia da zaindu beharrekoa. 19 eta 59. Iragarkien ostean Ohorezko txandan lehen kaletik Zierbena. Bigarrenetik liderra Orio. Hirugarrenetik Hondarribia eta laugarrenetik Donostiarra. Arratsaldeon ikusentzuleok berriro, Ohorezko txanda hastear da, eta gogoratu denborarik onena Bermeok markatutakoa dela. Bideo finiša errepasatu eta gero, epaimaitik bidali diguten denbora hauxe da, 19, 58 eta 60. Hori da, hobetu beharrekoa, bandera irabazteko. Bigarren Getaria 12, San Juan 3 21, gero Ondarroa, Lekitxarra, Kaiku, Ares eta Kabo. Eta Hugo Rascado patroiarekin da, Eritz Hernández, zurea da hitza. Bai, alaxe da Mikel, gurekin dugu Aresko patroia eta zergaiti berarekin, laugarren kale horretatik joan delako eta informazioa behar dugulako. Decía Hugo que habéis bogado en esa cuarta mala calle, a bote pronto, no sé, dinos si es tan mala o cómo habéis bogado en ella, porque al final sí que te hemos visto metiéndote sobre, la tercera, haciendo, intentando cosas. Bueno, no sé si es tan mala o no, allá sobre todo, remamos mucho aquí. No tiene tanto fondo, no tiene tanto calado la calle 4,1 y probar algo diferente. Kaiku se nos estaba yendo, creo, no lo sé, tengo que ver la regata. Pues todos los largos pares, tanto segundo, cuarto, sexto, se nos iban mucho. Intentamos hacer algo diferente y creo que aguantamos un poquito la desventaja con años, pero tampoco te sé decir haciendo cierto. Respecto a vuestra temporada, Hugo, me decías fuera de cámara que estáis igual en un momento donde los resultados no os están saliendo, pero imagino que por lo general estáis contentos, prácticamente salvados, sobre todo siendo recién ascendidos. Sí, no, a ver, más o menos el objetivo, si no me equivoco, hoy está 23 Kaiku detrás, quedan 6 regatas, muy mal se tienen que dar las circunstancias, entonces bien, el objetivo está hecho. O a intentar aguantar el puesto Andorra porque viene pisando fuerte y nosotros estamos probando también a dar un poquito con la tecla, volver a coger la remada de las 4 o 5 primeras regatas que parece que estábamos un poquito mejor. Hoy, por ejemplo, hice un cambio de marcas, probar cosas diferentes, intentar también al final hacer la concha y el fin de semana que viene de la bandera cerrada. Vuestra regata será a finales de agosto, pero estamos en Galicia, me imagino que agradeceréis no meteros esa kilometrada que soléis meter para venir a Euskal Herria. Es bonito ver tanta gente viendo el remo aquí en Galicia, viendo aficiones, digamos que se agradece el apoyo. Sí, se agradece mucho. Después de 5 fines de semana seguidos, yendo para allá, llegando domingo, la gente, si quedas bien, va bien, pero como si quedas mal, 5 horas, 6 de furgoneta, eso revienta uno. Al final, hay que tener más regatas aquí, como hace 4 años, ¿no? 2020, como 3 fines de semana, pues igual estaría bien. Bueno, de momento tendremos otra mañana y a finales de agosto 2 más, a ver si mañana también Ares da el nivel y nos ofrecéis un buen espectáculo. Mañana esperamos mejor y intentar ir a por la tanda. Gracias. Sí. Bueno, protagonistaren hitzak entzun eta gero, hastear da orain Ohorezko txanda. Eta Orio jadanik kokatu da, bere bigarren kalearen zarrera hortan, lehen kaletik Zierbena, orain arte bigarren postuan kokatu den taldea, zelkapen nagusian gogoratu, Oriok 16 ditu, Zierbena 97, Hondarribia 3. kaletik eta 4. kaletik Donostiarra, eta nahi boduzu Ibo, guazen eskifaiak aurkestera. Begire beke, lehenbiziko kaletik Zierbenak, Lekeition bandera irabazi zuen 14ko bera, zera egin du. Beretan ni Perezek aukeratu duena,
Bueno, gero xetuko dugu, baina López hanketik, Gondar hanketik, Alberto González bigarrenera. Bueno, ondo atera zitzaion eta horri heltzen dio. Bigarren kaletik Orio, hemen azken estropadarekin alderatuta, eta aldaketak dagoeneko Zabalari ere pixka bate hartu diogun ondin nora degoan, bigarren tosta estriborrean gaur Aristi, Tapia lehorrean. Estribor espaldan, Elu, aurrekalari gaur, Altxerri Aritz lehorrean, eta Aldape, Ibai Lizarralde espaldatik, eta Babor Gerrikaldean, Egiazu irutik, Jon Altxerri lautik, eta Salbaino bostetik. Hondarribian, bi aldaketa, Aimar Kanpandegi bosgarren tosta estriborrean, Maikin Kolas aritu zen, aurrekoan, eta Baborrean berriz, Xabi Salaberria, Jokin Rodriguez aritu zen lekuan. Hauek ere Ama Guadalupekoan, aurtengo ohiko nahiko klasikoa, aldaketa klasikoa. Hori da, eta Donostian berriz, begira, deigarriena niretzat, Peru Jauregi eta Jose Leibarrek, Babor Abrankaldean batosta trukatu dutela. Bueno, ez daude modu egokian, oraindik Zierbena oso atzean da. Aizia bere horretan, Bai. parteko gora berari gabe. Bai. Azpikoa ez dakit, baina aizia bere batean. Baina hori jotarren ontzila zaldau, zertxo baita aurreratuago. Orain eraman du. Bai. Uste du lehenbiziko kalea zegoela atzerago, Bai. eta orain karriatu dute. Oan behar da Hondarribia atzerago. Lehorretik. Epailea egoera aztertzen, epaileak. Alako batean. Hor non bai. Hor utzi beharko dituzte. Bandera txuria. Semafora horrendik Keñukari. Gorri, bai berdea. Ona, nire ustez. Horezko txanda, martxan da Jaun Andreok. Bandera irabazteko, Bermeoren denbora hobetu behar da, gogoratu, 19, 58 eta 70. Lazkano entzuten duze horazpiti. Bueno, ea lehenbiziko referentzia. Zierbena eta Orioren aldekoak. Bai, zer esan duen, Bai. Orio eta biok aurretik, bai. Segundo bat, bitosta, hori ederki antzematen da. Ea, bizi Zierbena, bi eta berrogeita paladan Zierbena. Horren, Oriok branka sartu izango du. Gogor atera dira, 2 segundu Donostiarari eta Hondarribiari. Hori da. Baila honetan, minutuan Donostiarrari, Hondarribia aurten azkarrari ateratzen. Bai. Abiadura hori badu behintzat, minuturako 2 segundo eta abantaileak dira. Arraunketa lehenago zabaldu du Oriok, Zierbenak baino. Martxel, Ander Zabala, Egiazu, Jon Altxerri eta Salbaino. Urdaibai baino bi bizkorrago. Horrezko txandako bi indartxu hauek, Orio eta Zierbena. Urdaibairen txandan iruditu zait, lehenbiziko estropaderdia bikaina egin duela, oso azkarra gero getariarekin kosta egin zaio. Hori da, 40 oraindik Zierbena, hori 37 arraunketa zabalduta. Orio eta Zierbena, zelkapen nagusiko lehen biak. Horrezko txanda burrukatzen. Ez da kasualitate izango, ez da, Miguel? Seguro ez ez. Ez dira kasualitateak izango, Donostia. 2 eta 3 hauek ere, 39 paladan. Lauko atzerapena, Hondarribiko berde. Urdaibai 4 segundura. Oriok Urdaibairi 4. Aizea bere batean, eta Joan Etorri osoa egindakoan, hartuko digu tankera fidagarriagoa. Bai, noski. Hankeko Aripel hori atakatzeko, Bueno, tosta bat, pitosta Orioren alde. Hanan Lazkano, dagoeneko ere egiten.
2:48 Oriok, Urdaibai baino 5 gutxiago. Zierbena eta Donostiarra 3, Hondarribia 5. Ontziak diren bat, 2:48. Begira, Mikel, askorentzat pelokeri izango da. Orio batekin sartu, bikin atera, horrek ematen du. Nolabaiteko, bizualki distantzia beste bat ikusten da. No, hor gaitu. Aurretik donarentzat edo atzetik donarentzat. Zierbenak eusten dio. Hortxe. Urrutiago Donostiarra eta Hondarribia maniobra ostean ere. Postura ez galtzeko, batez ere atakean. Arraunlariak entrenatzaileak asko lantzen dute, postura zehatza. Nolabait ere, arraunlari bakoitzari zuzenketak egiten zaizkionean, entrenatzaileek, batzuri sorbaldak orago edo gerria gehiago sartu edo lepo altxe edo dena delako. Bakoitzak beirea. Donostiarra kalez kanpo. Oriok Bermeori 5. Hau da, Bermeo Donostiarraren denboratan. Bermeori 5. Ziago antzituen berak. Estrigurrean Orion, Mikel Altxerri, Tapia, Medina, Adrian, Elortza eta Elu. Oriok maniobra egokia baita ere, pixkat zabalduta. Zabalduago behar da. Abiaduraren alde. Alda pega hor, Bai. Frankan. Orain abiadura berean, joan deneko minutu terdian. 39, Bai. Ea Orio, 39 Zierbanaia, 1, 2 eta 3. Diferentzia gora, Oriok Urdaibairi 6. Momentuz titularra da, aldaketa ikeragarririk baldintze dagokinez ez dela egon, eta bandera ikeragarrizko ekarri aldirik ez baldin badamen izango da. Orio eta Zierbenaren artean erritmoan diferentzia. Bi palada gehiago jo Zierbena, Orio baino. Sei segundo oraindik. Baina Zierbena 3 da, Orio bere indar hori erakusten eta bentxe ditugu. Bigarren maniobra egiteko prest. Bermeok 6:23 zituen. Bai. Ia sartzen, gorka eragiten. Aldape pronto, Lazkano ere bai. Etxekiari gabekoa batena, besterena ere bai. 6 eta 16. Zazpi. Maniobran, Bermeori, Zierbenari, ia 3. 6 eta 19 borobilduta. Zierbenaren maniobra ez da mantsoago izan, Donostiarrak 6 eta 24, Hondarribiak 6 eta 27. Hondarribia Getariaren aurretik legoke, eta Bermeo 3. Donostiarra baino 1 bizkorrago. Oso ziaboga hona egin du, Zierbenak. Segundutxo bat errekuperatu dio, hori, 2 ditugu orain. Zenbat aldiz errepikatzen duen Mikel, Bai. Aspaldi nuen entzun patroi bat, hainbeste aldiz errekuperat esaten. Postura eta postura eta postura. Hogeita 17 terdi, Orio. 7 segundo. Oriok Urdaibairi. Maten du. Uste dut bandera hemen dagoela. Hor eskotxandan dagoela, bai, bandera. Seguro zaman. Ze intentsitate, patroia bera gero. Aipa dezagun hemen Sebas Azerbi, Ababorreko kontrankekoa, herriko semea dela. Hemengo
Puebla elkartean hasitakoa eta berez herri honetatik sortutako arraunlaria Pobra do Karaminalekoa. Esan dezagun Puebla arraun elkartean urtarrilean egundoko zutea izan zela eta egoitza, atzo ikusi genuen Ibon, txikituta, kiskalita, bai ontziak, forsoa ere porru eginda, zapaia erabat txikituta, orain bertako portu zuzendaritzak beste pabelloi bat utzi die, eta horari dira baina arrapalatik eta urrutiago, eta burrukan kakotxa artean ari omen dira, nola konpondu edo nola egokitu edo nola eraiki beste egoitza berri bat Apobra do Karaminaleko arraunlarientzat, ezta? Penagarria, egoera negar egiteko gogoa sartu zitzaigun atzo egoitza ikusten. Oantxe gure begiekin ikusten dugu, arrapalaren parean, kanpoa eta fatxada hor non bait? Bai. Kaltea barruan dago kaltea. Fatxada arriskoa baita. 3 segundo, hori jok zierbenari. Hemen, orentxe lanerdiak beteko dituzte eta bandera irian dago, Ez dira txarrak, 3 segundo aurretik joateko. Baina entzun dugu Lazkano, estropadarria eta 2 segundora. Hori, aldape pronto. Entzuten duguna Lazkano da, Palazuelos. Mira, min egiteko momentu hau izaten da. Horratera bestea ikusi geldik eta horreman. Horreman, Bueno, hirugarren maniobran. Oriok zierbenari 3, Bermeori 9. 3 iaia 4, orain maniobra ostean 4 dira. Bermeori 9, Donostiarari 10, Hondarribiari 15, Getariari 20. Gero San Juan 22, Ondarro 26. 10 segundo orain txandako 2 aurkariei, Donostiarari 11, 10etik 11ra joan da, eta Hondarribia 14. Zierbenari ere bat gehiago sartu dio. 4, Oriok zierbenari 4. Gaur, Mikel, aspaldiko temporarik onen txona ikusi dezakegu, Zabaletik gorka, geratu gabe. Zierbenak ere lenkaletik, ez da horren beste. Hor dago burruka. Erdiko eskatzen die, Atzetik Donostiarra eta Hondarribia. Zaldi jendeari eskatzen dio. Ongi biak, Bat aurretik beste hautetik. Ondo. Erori gabe, Zierbana burrukarako dago. Gaurko giloarekin, treneru hauek landuta dauden bezala esan dugu horreko txandetan ere. Segundo bat, bitostak entxe asko kostatzen da, Eta aurretik doanari ere, antxitate moduko bat, sortzen dio, bai aurretik gaitu 4 segundo de herria treneru terri bai, baina hor daude. Bai. Segi egin behar, eta gero baino gero oxigeno gutxiago buruari ere bai, eta orduan zer egin behar doanariak, blokera bildu. Zierbenako ordezkariak Armailan, Bixerak eta baitenak behar gau. Urpoteak eta dana behar dago. Lana eta lana eskatzen. Bueno, Galiziako telebistako realizatzaileak hori eskaintzen digu. Aranberri erakusten digu, baina beste entzuten. Ez dugu entzuten. Ritmoan, hori 37. Eta Zierbenak 1, 2 eta 3. Entxe, 38. Palada Zierbenak. Tartea zabaltzen ari dira Donostiarrarekin, 13 segundora, Hondarribia 17. Bueno, inda 40 metro eta badoaz. Orentxe lehenbiziko aldiz, 5. segundua markatu du GPS-ak. Gainean pitin bat aize geixiago ikusten zaio hori, Zierbenari baino.
abaniko tanto bat gehiago. Hortxe, atzea, ba. 12 eta 58. Eta ba. Zierbenak 13-0-2. 4 segundo pasatxo. Bermeo legoke gero, 13 eta 11 markatuta, Donostiarrak 13 eta 12, Hondarribiak 13 eta 16, Getariaren aurretik 5 berdeak, 6 Getaria. Eta maniobra egin eta gero, 4 segundo oraindik Oriok Zierbenari. Bien artean dago hementxe burruka, Bermeo 13 segundoko atzerapenarekin, banderari begira lehiatik kanpo, Orio eta Zierbena. Bueno, aste honetan Iker Zabalak esana zuen, ez? Bueno, 10-7 irabazi ditugu liga erdian, bigarren erdiari begira, beste 7 eskatu zituen, ezagutzen dugu eta badakigu, barrutik ze pentsatzen duen. Errekorra malagoa eta hortza. Bera buruan Oriokiko du, baina esan 7 esan zuen, Bermeotarren marka berdintzeko Ibon, ez? Gaur irabazten badu Oriok, ongi ez dututa irabaziko du, Bai. Kontrario handi baten aurrean. Bai, horixe. Begira, barka, Mikel, irudipina daukate, hemen barruko Ziabogetan arkoitik, Ziabogatik irteeran, gutxiago geratzen dela, Zierbenaren atzea. Irudipina baino ez da hemen. Barruko bibalizetan horixe iruditu zait. Hor nola esan duen, hor daudela. Ahots tonoagatik arraunlariak sinisteko moduan esan dio, hor daudela. Bai. Begira, pala atera du, hori seinale hona. Patroi batek horrela ateratzen duenean, eskufrenoak entzen dio. Bai. Eta hauek aurretik, eman. Bai, Salbainoren aurpegia ikusita, Serri egiazu, Zabala eta alde ditorra. Oan, erritmoan, Mikel, hola, Suitzatik ekarretako ordulari bezala, 37 balan, hori jotarra. Luze honetan, hortzak erakusten Zierbena eta biak abiadura berean doaz. Zer den, kirolaria eman eta eman, aurretik doana, ea, soka noiz etengo, eta ez eteten, eta atzetik doanak eman eta eman, ea, segundoren bat edo beste jaten diegon, eta ez. Ez dakipa, Mikel, orantxe joaldia, orantxe joaldia Zierbenak, gorka ez du entzuten. Hori segundutxo bat Zierbenari. Lehen ere bai, butxearen bukaeran. Begira, al Mikel Orbañanos berriz, ama Guadalupeko ari eginduak ematen. Bueno, tarte handia da, Hondarribiari 18, Hondarribiari 22, Donostiarra 18, Hondarribia 22, hor maniobran. Ni orain treniru hortan manengo, orain eskatuko nuke joaldia, oraintxe, urrengo minutu hortantxe. Zierbenari ia 5, 16 eta 22, Bermeo 16 eta 24, 17. Hemeretzira Donostiarra, Bermeo baino 2 gehiago, eta 16 eta 40 Hondarribiak. Bueno, demorak aztertzen. Bai, eta referentziak ematen. Ordezkari, teknikariak, eta bai. 5 segundo, oso ona dira. Orain arteko abantailarik, bueno, Zabalena. Eta garrantzitsua, Ziabogatik atera eta ordun zabaltzea. Lazkanok harriturik nauka, zema zuzenketa tekniko egiten dituen. Beste patroi batzu nahi baldin bada gehiago animo aldera. Zein izango duen atzetik. Argi garko denborari, iruditzen zait, meretzi 40 jirakoa izango da, 5 Ziabogetara oso aintzat hartzeko.
segundutxo bat diskorrago, Urdaibai, Donostiarrarekin kontuak aterata, 3. posturako lehia dago hor, baina badirudi, bihar horrezko txandan izango direla bermeotarrak, gaur egindako estropadak, saritxo hori ekarriko dio. Hori orantxe lehenbiziko aldiz, 38 palada hartu dizkiot. Eta Zierbena berriz, 39. Ez animaturen faltik ez dute, Zierbenako arraunlariek, Hortxe du, gainean. Animatu eta estutu kogotik, Estutzen. Naranja erdiari bezala, Orantxe gora, hauek. Berrogei paladan deken, hori. Berreunda 60 metro, Orio banderaren mila. 8. bandera liga honetan. Ongi estututa eramango du gorko ere. Maila honetan ez dago paririk. Begira hortxe estrigorra gora, begira pare, narraun denak, pala denak, Orain Donostiarra Urdaibai baino segundu bat bizkorrago. Goi minututik bera gaur ere Donostiarra izango da. Hemen da Orio. Barbantza Arauza banderaren palmaresean. Hor jarriko dute Oriotarrek izena. Lehen urtean Zierbena nagusitu zen, Aginoko uretan. Gaura Pobran, lidera, Orio. Horien erakustaldia hemen. Hor da San Nikolas ontzia, bai! 19 eta 26. Bigarren Zierbena. 19 eta 41. 4 segundu terdira ez da heldu diferentzia. Donostiarra izango da, horrezko txanda honetan, 3. Hondarribia ere estutzen. 3. Donostiarra. Bai Donostiarra. Eta bai Hondarribia. Ea Bermeorekin, atzetik segundu laurden bat edo. Momentuz behin-behineko kronometraiarekin, Orio 19:26 eta 80. Bigarren Zierbena 19 eta 41. 3. Donostiarra 19 eta 57. 4. Bermeo 19 eta 58. 5. Hondarribia 19 eta 59. Baina euneneko gutxi daude, batipat Bermeo eta Hondarribiaren artean, zainduko dugu hau, une honetan, 32 eunen bakarrik daude bien artean, ea ze gertatzen den. Estropada handia ikusi dugu, Ibon. Ikeragarria, Mikel. Eta begira, horrela, titular bat esango dizut. 5 traineru, Mikel, 20 segundo, 20 minutu azpitik, ikeragarrizko posa ematen dit. Neun ez askotan kritikoena, maila jaisten ari da, 5 ziabogetara argi, Hau 3 ziabogetara kendu ditzagun, beste bakoitzari 8 bat segundo, bai, argi. Demorta aurbiltzen ari, ikeragarrizko posa ematen dit, horrexek bakarrik, Eta zer esanik ez hori horrena. 19 eta 30. Hondarribia 19, 58 eta 60, Bermeo 19, 58 eta 60. Empate. Hau, teknikoki empatea da. Alegia, epailek egindako zuzenketarekin, horra Mikel, 4. eta 5. denbora, berbera, bai, eman diote, eta zergatik bat bestearen aurretik. Bueno, orain argituko digute, errebizatu beharko da hori. Berdinketa, bideofinisa errepasatuta gero, ea zertan den, epaimaian ikusten ditut, burua sartuta, lehiaketa batzordeko arduradun nagusia, Beni Silva, hortxe, kronometraiari euneneko bat edo bi, nondik zorrostuko, ezta? Orioren garaipena hor da. Eritz Hernandezek protagonistaren baduenean, beraren gana joango gara dida batean, arrapala inguruan hor da. Momentuz, Oriok 19 eta 36. Eta balio duena da, Oriotarren 8. bandera dela gaurkoa. 19 eta 36, Mikel, Bosti abogetara. Bueno, hau... Horrek esan edo asko, ikeragarra ibili dela.
Bai, Zierbena ere, Zierbenaren denbora gaur, bostia gutara, 19 minutu terretik azpiko izango litzate. Mezuren bat eman didate, barne lineati lankidez, baina ez dut behar bezala entzun, eta hortxe joango da. Momentuz beraz, banderarekin, arduradunen ontzia hurbildugu. Arduradunen ontzi aurrez aurre dugu, ea ba. Mikel, Hondarribia eta Berme hori gaur puntu kopuru hori da, berdina. Gogoan duzu Zarozko Ikurrinean, gertatu zen hau? Bai. Kaiku zen tartean? Bai. Bai. Orduan gaur daude 12, 11, 10, 9 puntu bientzat, Hondarribiarentzat eta Bermeorentzat. Bai. Bueno, ba. Haure ikusi dute, gure begiek, Mikel. Berdinketa, lehenbizikoa ez? Ederra. Ea ba, patroien zailkapenari begira eta jarriko gara orain. Eta hor gogoratu, Joseba Munarrizen 81 puntu zituela, lehen tokian zen. Eta poliki. Bueno, horra Oriotarrak, ligako 8. bandera. Lehen, goraipatu dugu, egindako denbora aurkari ondi baten aurrean, 4 segundu gogoti jo behar izan dute Oriotarrek, eta Zierbenak bandera irabazi zuen, Mikel, gaur 8 igandean, beste txanda batetik, gaur inork zalantzarik bazuen, pausatu ditu, Zierbenaren ingurukoak, horrelako giroarekin. Hondarribia dator agintarien ontzira horrek esan nahi du, orain dizerkapen ez digute ekarri, baina Joseba Munarrizek eutxi egingo diola, CaixaBank sariari begira, lehen postuari, Ibon. Ara, hauselkapen nagusia. 128 puntu, 108, berriz 20ko koska, 20 puntu, gutxiago. Asko da. Donostiara 3. Zelkapen nagusian 105 eta garaipen bat, gero Hondarribia, Urdaibai, Getaria, San Juan, Lekitzarra, Ares, Ondarroa, Kaiku eta Cabo da Cruz. Gaur, Joseba Munarrizi 12 puntu eman dizkiote, Xanet Jimenori 11, Aitor Lazkanori 10, Jimenori 9, eta zailkapenearen bekaldean Inigo Larrinaga, Urdaibaiko patroiari 3, Gorka Aranberriri 2, Arkaiz Diazi 4, eta azken tokian jarri dute Iñaki Goikoetxea puntu bakarrarekin. Bueno, zailkapen nagusian, Joseba Munarriz, 83 punturekin lehen tokian, San Juango Ander Egaña 2, 79rekin, da 3. da Gorka Aranberri 74 punturekin. Gero, Xanet Jimeno Gaztea 4, 79rekin, eta 5. Lazkano, Larrinaga eta Arkaiz Diazen aurretik. Txaloak, arraunariak eta pozik, txalotzen. Eta biharkoari begira, animatuta, alai, hemen da, patronik honenari CaixaBankek eskaintzen duen sariari begira, Joseba Munarrizek gaur 12 puntu, eta esan dugun bezala, zailkapen nagusian, koska polita du, 14 puntuko koska, Ander Egañaren aurretik. Eta orain dator hori jo, ziztu bizian saria jasotzera ere bizkor espadan, Ibon. Bai. Ongi merezia, maila bikaina eman da. Bai, dato bat, Ibon, konturatu altzea, luze guztietan Orio honena, azkenengoan izan ezik. Azkenengoan Hondarribia, 2. Zierbena, 900 gehiago erabilita, eta 56 gehiago eginda eta gero hori jo. Hondarribiaren azken luzea horra izan da. Hondarribiaren estropa da. Motel hauetan 20 minutu azpitik jeizte eta bar, oso esan guratua iruditzen zait, eta esate baterako Bermeo gaur egin duen estropadarekin,
Urdaibairien denbora berdintzea, teknikoki berdinduta gainera biak, bueno, oso goraipagarria iruditzen zait. Bueno, azkenik bekaldeari begira gaur Kaiku 10garren, Ares 11garren, Kabo 12garren, sailkapen nagusian orain bera begira Kaikuk 9 puntuko altxorra du Kabo da Cruzen aurretik. Eta nire ustez batez ere lasaitasuna, sailkapenetik haratago, Kabo nola dagoen ikusteak. Gaur ere, uste dut, Mikel, Orioren gandik, Gareliaren gandik, minutu eta 22 segundu. Eta 22. Oso urruti. Oso urruti. Bueno, lidertza sendotuta, egia esan ez dago aitzakiarik, estropada izugarria gaurko honetan ere. Ematen du beste bat gehiago, 8garrena eta abar, baina berriro esango dute, lan ikeragarria eginda, Zierbenak gaur asko eta ona erakutsi baitu. Beste Azkue jaunak, mandio, elastikoa eta txapela, Gorka Aranberriri, arrantza kontseilari ordea dugu Eusko Jaurlaritzan, eta berehala bandera, Barbantza, Arousa bandera, mankomunitateko presidente jaunak emango dio Julian Bustelok hain zuzen ere. Eta dagoeneko biharkoa prestatzen, Horren bai, hau ospatu, lehorreratu, besarkadak eta abar, baina beste hementxe bihar estropada bat, eta biharko estropada oraintxe hasten da, Miguel. Deskantzatu, hidratatu, errekuperatu, eta abar. Batipat horrelako pasara hartu eta gero, eta bera hundiarekin, eta... Entrenatzailentzat ere orain, burua ustea, edo han bandera zintzen. Gorka Aranberri, Bustelo jaunak emandako Barbantza Arousa bandera. Eta begira, Oriotarrak, besoak goian dituztela. Hor Medina bera. Zenbat horrelako, zenbat ospakizun. Bai, elortza berak ere, nola ospatu duen, Ez dakit betira nuenek ezote duten oraindik amorrazio gehiagorekin ospatzen. Elortzaren kasuan merito bikoitza du, arrauna utzita, itzuli eta maila honetako ontzi batean, posta bat berarentzat izatea. Gehienak jokatzen ari da. Ikaragarria da, ikaragarria da. Ea, txapela, norentza den, atzera doa, aurrera doa. Elurentzat. Gazteetzat. Ondarrutarrentzat. Okerrezpanago iaz, etorri zen Oriora. Bai. Arostegirekin, Mikel Arostegirekin. Iaz ere urtea egin zuen eta begira urte. Ari da aukeratenak baliatzen hau ere. Bai, eta da mutil bat lesio handi bat gainditutakoa eta merezi du. Zalantzari gabe. Gora Raunak, zorionak Orio! 8garren bandera hemen Galizian, 11 jardunaldi jokatu eta 8 irabazi, Ibon. Bai, zer esango du, marka biladoaz. Ligaren historia aztertu eta proportzio honetan segitzen badute, progresio honetan, goiko muturrean egoteko moduko lan ari da egiten Zabalaren taldea. Iker Zabalak esan zigun, Euskal Telebistan asteleneko albistegitan, web horri aldean ere hortxe duzue, berriro ikusi nahi baduzue. Leia, marka, horren bilagoaz, Bermeok egindakoa berdintzera, bai, eta alba da hobetzera, nola espa, kirolaria izan da, bai horixe, hor da hor, nagusitasuna. 128 puntu ditu Orio sailkapen nagusian, Zierbenak 20 gutxiago, eta 23 dira Donostiarrak. Hondarribia 4garren, gero Bermeo 5garren, burruka hori zabali dago, bekaldean gogoratu, Kaikuk orain 9 puntuko altxorra duela Kaboren aurretik, Kabo ematen du zuzenean jetxiko dela urten, eta Kaikuk playoffa jokatu beharko du, 10garrena Ondarroa 57 punturekin dagoelako. Ez da oraindik teknikoki, matematikoki hori ez da horrela, baina ematen du urruntza bideratuta dagoela. Bueno, Gaztaiazpi jauna,
Bueno, erremate eman beharko diogu gaurkoari. Arratsalde ederra, Mikel, eta nik berriro ere gaur zerbait azpimarratzekotan, noski, bi liderren nagusitasuna, gaur ere, arraunlagunak eta Orio asko estututa, gainera, gizonezkoen kasuan, bestetik oso ipagarria eta Eusko Label Ligara etorrita, denborak iruditzen zaizkit, eta alde horretatik oso pozik noa, 20 treneru, 5 treneru barka, 20 minutu azpitik, 5 ziabogoetako estropada batean, baldintzak ere bai, bereziak eta apartak, baina, bueno, ikusi dugu, oraindik arraunean badagoela kalitatea eta maila apaltzen ari da, bai, baina oraindik hor lana eta elitea bada oraindik. Bai, noski. Bueno, Jaun Andreok, hause izan da, gaur Apobrado Karaminaletik eskenitakoa, eta hemendik agur bero bat, gogoratuz, bihar, goizean, 11:04 hemendik hurbil, Boiroko bandera jokatuko dutela Eusko Label Ligako 12 traineruek, eta Rian Xeira bandera izango dela jokoan Euskotren Ligako ontzientzat. Besterik ez, indarrak hartu, ikusentzuleok. Gora traineru estropadak eta ondo bizi.